Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, berreketen ariketak egingo dugu. Lehendabizi gogoratu berreketen propietateak, adibideak eta kanalean dituzuela bideo pare bat hobeto ulertzeko ariketa hauek. Beraz, behin bideo hauek ikusita dituzuela edo ondo ulertzen dituzuela berreketak, ariketa hau egingo dugu. Lehendabizi, apurtxo bat gogorarazteko. Hau berreketa bat izango litzateke. Behan daukogun zenbakia berrekizuna. Goian daukoguna berretzailea. Berretzailea esaten dau? Berrekizuna zenbat aldiz errepikatzen den. Beraz, hau jakinda, oazen adibide hau egitera. Berrekizuna, esandakoa, behan dagoen zenbakia. Hau da. 2. Berretzailea, goian dagoena. 4. Biderketara, zein izango litzateke? 2, bider 2, bider 2, bider 2. Hau da, errepikatzen da, 2 errepikatzen da, 4 aldiz. 1, 2, 3, 4. Erantzuna, 2 bider 2, 4, bider 2, 8, bider 2, 16. Bigarren adibidea. Berrekizuna, 3. Beraz, 3 eta berretzailea 2. 2 aldiz errepikatzen da. Hau izan lehenko litzateke. Biderketa erain egitarakoan, 3, bider, 3. 3a 2 aldiz errepikatzen delako. Erantzuna, 9. Hirugarren adibidea. 5, bider 5, bider 5, bider 5. Hemen ikusazakegu, 4 aldiz errepikatzen dela 5. zenbakia. Beraz, berretzailea 4. Berrekizuna 5 errepikatzen denez, 5 izango litzateke. Beraz, berreketa 5 ber 4. Erantzuna 625 izango litzateke. Laugarren adibidea. Berrekizuna 10 eta berretzailea -3. Hemen propietatak ikusiko genuke hau minusa daukogunez, bat zati 10 ber 3 izango litzatekela. Beraz, izango litzateke 10 ber -3. Esan dakoa, propietateak ikusiko genuke barkatu 10 ber 3 dela. Beraz, hemen ikusiko genuke, litzatekela 10 bider 10 bider 10. Trukotxo bat, jakitarakoan -3a, -10 denez jarriko genuke 1. Eta gero jarriko genizku 2 0. Hau da, 0. Izango litzateke, pitzatu behar dugu, 3 aldiz, fanbargalela oin, eskumara. Beraz, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hau da, -3a hemen izango genuke. Hori da, nik erabiltzen duan trukotxoa, gogorazteko. Hurrengoko adibidea, 10 ber 4. Berrekizuna, 10. Berretzailea, 4. Eta hemen izango litzateke 10, bider 10, bider 10, bider 10. Azkeneko erantzuna, izango litzateke 4 0. 1, 2, 3 eta 4. Hau da, zenbat 0 jarri behar ditugu? Zenbat berretzailak esaten digun zenbat 0 jarri bidie. Eta azkenik, 0,00000 bat. Erabiliko dugu lehen esan ditzudan trukotxoa. Hau da, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Beraz, hemen badakigu izango dela -6. Gero, forma hau daukonez, badakigu hemen 10 izango dela. Hau da, berreketa 10 ber -6. Eta azkenik, biderketa era, 1, zati, 6 aldiz 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Beraz, ariketa hau eginda dago. Gogoratu esandakoa. Kanalean beste bideo batzuk dituzue, ikusten direnak zeintzuk dien berreketen propietateak eta nola erabiltzen diren. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikustegatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.